Grabatzen ari garen unean goizeko 3 izateko 8 minutu falta diren honetan, gaur Elordik eta Rezustak Ezkurdia eta Tolosaren aurka Getarian jokatu duten binakako txapelketa nagusiko 9. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Pronostikoak erabat hautsita, garaipena Ezkurdia eta Tolosarentzat izan da 22 eta 7 emaitzarekin xeatu egin dituzte Elordi eta Rezusta eta bai, horrelaxe izan da. Hasieratik bukaerara oso nagusi izan dira eta norgehiagokan ez da inongo kolorerik egon inongo momentutan. Lehenik eta behin errepasa dezagun zer egin zuten bi bikote hauek aurreko jardunaldian, biei galtzea egokitu zitzaien, hain zuzen ere euren enpresako gainontzeko bi bikoteen aurka, batetik Ezkurdiak eta Tolosak Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka galdu zuten, aldiz Elordik eta Rezustak Altuna hirugarrena eta Martijaren aurka. Hasiera-hasieratikan oso ongi ipini zaien norgehiagoka eta batez ere Getariako pilotalekua bi aurrelarientzat egokia izan zitekeela bagenekien, batez ere kontuan hartuta zenolako ezaugarriak dituzten, behar bada Ezkurdiak azpitikan abiadura gehiago edo biziago ematen dio Elordik baina Elordik ere segulako takateko ematen dio bai boleaz eta bai azpitik mozterakoan, eta gaurko kasuan, Ezkurdia askoz ere gehiago izan da. Hasiera-hasieratikan esan dugun bezala oso nagusi hasi dira, 12 eta 4 ere aurreratu dira Ezkurdia eta Tolosa, eta hor behar bada esan daiteke Elordik eta Rezustak akats txiki bat edo egin dutela, ez dute inongo etenaldirik eskatu, dinamika erabat urdinen aldekoa zenean Tolosak ikeragarri baina ikusgarri jokatu du, aparteko norgehiagoka jokatu du gaurkoan Xabi Tolosak. Aspaldian ez genuen horrela ikusi, Ezkurdia ere oso ongi aritu da, eta nik uste Ezkurdiaren hasiera horrek ere Xabi Tolosari psikologikoki eragin egin diola norgehiagokan zehar. Batez ere azken jardunaldi hauetan Joseba Ezkurdia ikusi dugulako, behar bada bere mailatik nahiko baxu edo, eta gaurkoan alderantziz, gaurkoan ikeragarri jokatu du Ezkurdiak eta zer esanik ez Tolosak. Rezustak ez du iaia agintzera pasatzeko aukerarik izan, gainera galtzaile aritu da, agintzera ez pasatzeak hori ere ekarri dio, pilota dezente galdu ditu, batez ere hor izan ditu batzuk Ezkurdiak txokoan moztu dituenak eta gero eramaterik izan ez dituenak, hor erabate behartuta edo ez zeudenak, baina eramaterik izan ez dituenak, eta gaur erabat joan da ibili da Rezusta, esan bezala Ezkurdia eta Tolosaren jokoarekin. Ondoren norgehiagokak berdin jarraitu du, 18 eta 5 aurreratu dira, dinamikak berdin jarraitu du, Ezkurdia ikeragarri jokatzen aurrean bizitasun handiarekin, Elordi bat ere aukerari gabe, esan baitugu Tolosak ez duela dominatzeko aukerarik izan, Tolosa ikeragarri iaia une oro Rezusta 7-8 zeukan, eta Rezustak Tolosa 7-8 bidaltzen zuenean ere berdin kentzen zion pilota Elordiri. Elordi gaurkoan bi egindako edo besterik ez ditu izan, eta bi egindako horiek eduki dituen abaguneetan egin dituenak izan dira, ez baitu beste abagunerik izan, eta benetan gaitzeko norgehiagoka jokatu du Tolosak, aspaldian ez bezala, esan dugu jokatu duela, eta merezitako garaipena, erabat merezitakoa gaurkoan Ezkurdiak eta Tolosak gainera, sailkapena estutu honek izan ere, Ezkurdiak eta Tolosak euren 3. puntua eskuratu dute, horrek Biarlaso eta Aranguren bikotea irabaztera derrigortzen du espaldin badute sailkapenetikan alde egin nahi, baina egia da sailkapena oso berdinduta dagoela, izan ere Elordi eta Rezusta 4 punturekin geratu dira, beraz sailkapena oso irekia dago, eta benetan azken unera arte iruditzen zait zirraragarria izango dela binakako txapelketa hau. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, ebitaten on izan agur.